Hirurak hamar gutxi, errepidera egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guztietan etorri Tropelaren podcast berri batetara, gaur 2025ko martxoaren 5 dugu, 574. atala, eta nola ez, benetako demoraldi ekingo diogun astearen aurrean gaude, izan ere, dakizuen moduan UAEko turrarekin arazotxoak izan ondoren, urtekotik kanpo guztia erabaki genuen, eta aldiz, hemendik aurrera datozen lehiaketa mordoska hau, puntuagare, guztiak puntua emango dituzte, urteko horri begira, dakizuen bezala talde desuinak baditugu, itzuli handiak, klasikoak eta bar, baina urtekoa jomuga baduzu behintzat, gogoratu, larun bate honetan abiatuko diren, lasterketa izango dugula, eta diot abiatuko diren, pluralean, dakizuen bezala, urteak direlako, zein emakumezko, zein gizonezko lasterketak ditugun, eta esan dago, gaurko podcast honetan, Estrada Biancheko, bi klasiko hauek aztertuko ditugu, eta nirekin hortarako dut Iban, Gabon Iban. Gabon egoitz, eta Gabon tropela sale guztiak. Bueno, beste behin ere, esan bezala ez, denboraldi gogorari ekingo diogula larun bat honetan, nolabait hasiera eman genion UAEko lasterketa horrekin, eta azkenean, esan dugu bezala, kendu genuela urtegotik, eta besterik gabe, Estrada Bianchi, orain arte bezala, Iban, bi lehiaketa, emakumezkoa zen gizonezkoena, emakumezkoena lehenago amaituko dena ordu biak buelta horretan, eta gizonezkoena hoi bezala lauterdia buelta horretan, ez dakit Pogacarraren baitan izango dela amaiera hori, larun batean, ez? Klasiko italiako Esteratoko klasiko handi hori. Bai, klasikoa deitzen diogu eta edizio gutxi daramatza, 19 edizio gizonezkoena, emakumezkoena uste 11 oker ez banago, baina bai da, lasterketa bat, bere hasieratikan, bai uste erakarri diguna orokorrean txirrindulari saleoi, ibilbidearen ikusgarritasuna ez, jokatzen den tokiaren gatikan, eta gero, gehitzen diotelako, hori, errepide txuriak, edo lurrezko errepidea ditzen esterratoak, esterrato tarteak gehitzen dietelako ibilbidearen zailtasunari, eta aipatu ezu, gizonezkoen lasterketa amaiera, lehenago edo beranduago, seguruenik Pogacarrek erabakiko du, baina bai da lasterketa bat, behintzet, azkenengo unera arte ez dena erabakitzen, baina ohikoa izaten den Sienako azkenengo aldapa hori iritsi arte, gauza asko gertatzen dien lasterketa bat, eta uste horrek baita ere bere erakargarritasun maila hori, edo behintzet gogoa ikusteko lasterketa hori gehitzen digula zaletuei. Eta ibilbidea betikoa, ez da, ziratik zinara, 213 kilometro inguruko izango da, hor 16 estrato gune izango dira, eta, dakigun moduan ez, bukaerako muñotxo hori ez, ezinako aldapetan, 16ko penditza duen azken kilometro gogangarri horretan, horre emango zaio amaiera. Eta ez ezaguna astu, ez izan zela ez, Pogacarra emandako erakustaldi hori, ez da okerezpena ezela 82 kilometroren faltan edo jozuela, atzean desadostasunak zango genuke, eta azken etapa ez, lasterketa garaipena lortu zuela, 2 minuta 44 segunduko rentarekin, eskuilintz izan zen, bigarrena, eta hirugarren Van Hills lotoko txundularia, segundu gutxira ez, 3 segundu beranduago.
Atzetik Pitcock, Mohoric, Kosnefroa, Formolo, Martinez eta Zana eta Laporte izan ziren. Eta hor ikusten genuen nolabait, Bismako, orain arte izan zuten nagustasun hori, galtzen hasi zen, denboraldi horretan. Eta esan dagoa, goan garriak aso, Pogačarek eman zuen erakustaldia gizonezkoen lasterketa mintzat, eta espero duguna da, Iban, ikusita ez, Ayusoren nola da bilen, eta ikusita Pogačarberaren nola ibilitzen guain, ez da antzeko, oso itxura berdintzu izan dezakela aurtengo Estrada Bianchi honek ere. Bai, orain, gaur egun edo orain denboraldiko momentu honetan da, galderetako bat egiten dena txirrindularitza jendea da, ea UAE-ri nolabaiteko aurre egin alzaion hainbeste botere erakustaldien aurrean, ez? Egia da denboraldia hasi besterik ez dela egin, eta hor, hor gauza da, ea zer gertatuko den hemendik aurrera, edo nolabaiteko joera berdina mantentukoen, edo gauzak aldatuko dien. Baina prebisioak edo, aipatu eguna, ez? Favorito nagusi bakarra dago, eta horren inguruan, giratuko du pixka bat beste taldeen estrategiak, eta berzelan egin aldieten beste txirrindulari guztiek aurre horrelako fenomeno bati, eta usted zorionekoak garela baita ere, azkenean baita ere da irabasteko era bat, baina oso ikusgarria dena, eta ari dena, ez, saletuak erakartzen, eta baita ere prentxan, orokorrean, eta zer esana ematen, eta hori usted ona kirol honentzat. Bueno, hor beste jarrerak ere baditugu, ez? Pentsatzen dena, hain nagusitasuna handia, ez? Bere garaiko iluntasun, iluntasun horiek gogorak hartzen dituena, zenbait dio baita, ez, ikusgarritasunik ere ez dela izango, adibidez, ez, Van der Poel bera, atzo garipena ordu zuena klasikoan, Belgiako klasikoan, ez da izango, ez? Ez da gita arrazoia Pogačar den, edo beste dema, baina gerta daiteke, ez? Nolabait, ikusita zelako indarrarekin, eta badirudi gaina Pogačarrek lasterketa parte hartzen duenean, ez dakila podium postuetatik beherago helmugaratzen, horrek nolabait, baldintzatzen duela, ez? Ikusgarritasun hori, ez dakit. Bai, baina, azken finean hori da lehia, ez? Garaie bakarra dago lasterketetan, eta hori nahi dute gehienek. Orduan, hori nahi maila honetan eta txirrindularitza profesionalean hori da ateratzen diren talde guztien helburua, garaipena lortzea. Eta, era ezberdina daude garaipenak lortzeko, baina Pogačarrek lortzen dituen bezala, oso, lehen aipatu ezu, ez? Iaz, hori, 80 kilometrotara erasoa jo, eta horri bilizen 2 orduz, bea bakarrik, eta, beste txirrindulariek ezinean, ez ziren ulertzen, ezin zioten moztu abantaia, orduan, irabasteko beste erabatzu dira, eta hori, gustuen arabera, gehiago gustatu alzaizu, edo gutxago gustatu alzaizu, baina gaur egun, bizitzen dugun, bizi dugun txirrindularitza momentu hoetan. Hor gainera, Iban, aipatzen, ez, UAE-ren nagusitasuna, aipatu beharren gara baita beste klasiko bat, ez, ofizio klasikoa, 101 edizio jokatu zirena, 100 urte baino gehiago, 1922an lehenengo aldiz jokatu zena, azken 2 urteetan izan ere UAE-ko txirrindulariek lortu zituzten garaipenak, 23an Hirschi eta iaz Jan Kristenek, dirudienez, aurtengo edizioa ez dela izango, beraz notizi nahiko tristea esan genezake, horrelako lasterketa garrantzitsu bat, iaz tropelan sartu genuen, aurten erabaki dugu, ez lehiaketa gehiago zirelako
kentzea, baina ez dakit, nahiko sorpresa harrapatu gaitu berriak. Bai, nahi behintzat pertsonaki ustekabekoa. Izan da gaurko notizia hori, eta bueno, uste hori, lehenik eta behin elkartasun mezu bat edo bidaldu behar zaiela antolatzaileei, bueno, eta eskertu egindako lana urte guzti hauetan, uste telako gainera ordiziako klasika, nahiko lasterketa maitatua zelako, gure inguruetan, gaina egun berezi batean ospatzen zen, ez da, Santiago edo San Ignacio Hoi da, zen eguna, Santiago, bai. Santiago egunetan, eta bueno, hor, pues, aprobetxatzen zen, ez? Goierriko inguruko jendea hurbiltzeko, Gipuzkoako jendea hurbiltzeko gainea azkenengo urtetan zirkuito eran lehiatzen zen, eta bueno, behintzet, Donostiko klasikako aurretiko beroketa lanak egiteko lasterketa polita zen ikusteko, ez? Orduan, pues bueno, bai, pena bat da, ze azken finean ari gera baita ere, betiko leloarekin, Basque Country leloarekin, eta azkenean ikusten dugu, ez, urtez urte, pues, lasterketa txikiak, edo lasterketa umilak, ez, eta gero baita ere, oinarria, ez, arrobiko lasterketak, pues oso egoera ez honean daudela, kostatzen zaiela pilo bat aurrera ateratzea, eta okerrena da, urtetik urtera, situazioa ez dela hobetzen, ez? Eta horrek sekulako impotentzia eragiten du, orduan, pues bueno, esaten zuten, ez? Nahi baitugu munduko txerrindulari onenak izan gure lurretan, baita ere, edo nahi baditugu baita ere gure herrialdeko txerrindulariak lehiaketa, esate dute, zaindu behar dira baita ere arrobia eta lasterketa hoiek, eta ez bakarrik zentratu pues, Champions mailan. Bueno, hori da bizi dugun errealitatea, eta uste hori animoak besteikan, animoak bialdu behar zaiela jende guzti horri. Bai, eta eskertu ez, baina arte egindako lana. Bueno, ikusiko dugu zertan geratzen den. Nik uste denbora badagoela, aukera baldin badu bintzat, bestera batera gauzatzeko eta mantentzeko albaldin bada, eta zen baldin bada, bueno, azkenean, ez esaten genari garena, ez, nik uste babesa, bilatu beharko litzatekela baldi eta posible baldin bada, eta nik uste aukera ematen duen lehiaketa bat zela, ez zela ez ezaguna, baizik eta esan dugu moduan, ez, zirkuituko parte zen, Euskal Herria bat zuen, gaina dakizu bezala ez, munduko talderik onena aipatzen genuen UAE, zein bestelako talde basuak ere, xumeok ere partatzen zuten lehiaketa ez, nolaiteko bat puntu bat lasterketa zela, baina gune polita, data polita, bueno, dakizu gertatzen den, behin urte batean kale ginezkero, zailtasun handia berreskuratzeko, beraz, bueno, ikusko dugu horrengo aste hilabetetan zelako evoluzioa ematen duen. Gaurko berri hori aipatuta, bueltan beraz, Estrada Bienkeko bi klasiko horitara aipatzen genuen moduan, lehenik gizonezkoena errepasatuko dugu, gizonezkoen kinelan irumutzo ditugu aurtengo urteretan, hautagai nagusien multzoan, hor 3 aukeratu behar ditugu, beste hautagai multzo bat, hor 6 aukeratu behar dira, eta besteak multzoan, beste 6, guztira 15 aukeratu behar dira, eta oraingoz, eta horare ginen, ez, 2 egun falta dira, 2 egun falta dira, pentsatzen dugu bihar ere eguneraketak izango direla, ostiralean balik eta azkarren jarriko ditugu, ez, berdez lasterketan partatu dituzten txirrindulari beraz adi izan, oraingoz zintzat iban, dirudenez, 7 euskal txirrindulari izan ditzazkegu, ez Italiako lasterketako errepide horretan, Mikel Landa izango nuke lehen multzoan, bigarren multzoan Alex Aramburu, aurtenko Fiz taldean, zeinekoz Pello Bilbao, bueno, okusu duz, Bahreinen, oso bikain, oso txukun ari den
maila ematen dela Pello Bilbao, hirugarren zelkatu zelarik azken lasterketan, eta Jon Izagirre ere hori izango nuke, Aranbururekin batera, eta bestean mutzen ditugu Mikel Xabier Azparren, Q36koa, pitkoki laguntzen izango litzatekena, Omar Fraile Ineosekoa eta Jonathan Lastra Kofizekoa, beraz, hiru Kofidiz, hiru Euskal Txerrendulari Kofidiz taldean Italiako lasterketan teorian, eta gure ustetan, edo, kinelako multzuei begira bintzat, Mikel Landa izan daiteke, ondoen salka daiteke txirrindularia. Bai, postekoa, ikustea txirrindulari euskaldunak leian, maila goreneko leian, eta postekoa beti bezala edo hoi bezala hautagai nagusien multzoan eta baita beste hautagaien multzoan ere baita ikustea euskal txirrindulariak, ez? Hor, sartuko gara sakonago kinielan, baina azteko ez, hor momentuz txirrindulari horien artean aipatu ezuna, ez? Pello Bilbao izan daiteke denboraldi txukunena egiten ari dena, baina, adibidez, Mikel Landa, ikusiko dugu, ze nolako aktitudearekin eta ze nolako gaitasunekin lehiatzen den, ustet, behintzet, irteran izateko bada, eta lasterketa, agian, lasterketa luzea denez, eta gora beratxua, eta izan daiteke, ez? Berari, ondo etorri dakioken lehia, eta zen alik eta aurren ikusten dugun. Hor, aipatzekotan, ez, nahi duzu, ez da Mikel Landak sekula lehiatu duen Estrada Bianca, pentsatzen du baietz, baina begiran emilan eta ez dakit noiz. Aldiz, bai esan izadezueket, Pello Bilbao izan dela posturik txukurenetakoa lortu dituena Euskalduni dagokionez. Ia ez zuen parte hartu, Pello Bilbao, aldiz 2023an 7. amaitu zuen, 2022an 5. amaitu zuen, hor Valverde bigarra izan zen Pogačarren atzetik, 36 segundora, eta Pello Bilbao minutu eta 9 segundora helmugaratu zen, eta 2021an 10. egin zuen. Beraz, Pello Bilbao top 10 ditu, edizio desberdinetan, eta Alex Aranburu ere top 20 buelta horretan izan da. Beraz, ez da gizei ditzi duzuen baina Euskalduri dagokionez akaso, eta ikusita Mikel Landa lehengo multuan dagoela, gainera B bat ez dugu orentxe, zurrago litzateke Pello Bilbao bat, edo eta Alex Aranburu bat aukeratzea, Euskaldunek puntu begira baldin magara. Bai, hori aipatu behar delako, oain gontan, gertatu etzen bezala Euskaldunen puntuak banatu etzirela, oain gontan Euskaldunen puntu horiek banatuko dira, eta bai, teoriak dio, eta ikusita zelan joan denboraldia, Pello dela, Euskaldunik fidagarriena, aurrekalde, edo Euskaldunen artean, aurrean amaitzeko eta puntu horiek banatzeko. Alex epatu dugu ez dela, topo gehi horren bueltan ibiltzen dela eta aukera dela, eta Mikel, da inkognita, ez? Baina, izan daiteke, pixkat baita ere, segun ze hiru nahi dituzun hartu lehenengo multzo horretan, ez? Segur, multzo hori Pogačar eta beste bi dira, eta beste bi hoien artean Mikel Landa hautatu ahal duzu, edo ez. Orduan, segun ze Logika aukera... dio ez da, Iban, logika dio ez. Ia ez Pogačar irazizuen, orain 2 urte pizko irazizuen, Q36 taldean da bil, dakizuen moduan Ineosetikan mugitu da, eragutsi du zenbait lasterketan txukunda bilera, beste batzuetan ez zain ondo, ez dakigu nola iritsiko den, badiru ordea piko izan daitekela hartu beharko horietako bat, eta gero ez dakiguna da, ez, zelako maila eman dezaken Hirsi batek Tudor taldean, hau ere iguaetik Tudorra joan bai da, dakizuen moduan Tudor taldea
ba, indartuta datorren, ez, talde bat, ala Felipe, Hirsi, eta beste zenbait bildu dituenean, eta hor ditugu baita Van Elbe eta Van Hils, akaso Van Hils bera favorito Van Elbe baino, Van Elbetek iaz bai ueko tura irazulako baindartzuago, aurten ez diogu dizdira hori berdina ikusten, eta faltaz dezkidean biak aipatzeko Mojoritz eta Karapaz. Karapazenean ere inkonite zaiteke, eta Mojoritz bai, bada beste txingoloritako bat, ba, irabazi ez duena, baina aurrealdean ere bilirena. Orduan, nirik esango nuke Pogačarren ni uste ez dagoela zalantzarik, eta bestalde landa bai utzi beharko genukela akaso albo batera, garesti delako nolabait esateko multzo honetan gainontzuka ikusi da zeintzuk diren, eta akaso begiratu beharreko txindularia Pitcock, Van Hils izango lirateke akaso gehien aukeratuen artean, eta Hirsi, Carapaz, Van Elbet, eta Mojoritz bera, akaso zalantza gehiagorekin, ez? Nik horrela ikusko nuke. Momentu enta behintzat. Hori, hori, Pogačar eta beste bigarrena agian maila altuxago batean bestekiko Pitcock eta gero hirugarrena pues aipatu ezuna, ez? Igual Hertzi bat, Tudorren nabilela, Van Elbet aipatu egu, baina bueno, behintzet iazko denboraldeekiko konparatuta, bere iazko denboraldeekin konparatuta bai ematen du emaitzei dagokionez maila pasago batean dabilela, baina ez dabila ingaizki, orduan, bueno, hirugarren hori, ez da txirrindulari hori zalantza gehien eragin dezakena multzo honetan. Bueno, horreko multza esan duguna beste autore multza, hemen jende gehiago du, azkarrazka irakurko ditut, Roger Adria, borako txirrindulari katalandara, oso bikain ari dela egunaotako klasikoetan eta bar, beraz, kontuan hartzeko egia da Van Hils bat duela, baina kontuan hartzeko txirrindulari izan daiteke, Alex Aramburu aipatu dagoeneko, bueno, hor liderere indartzu hori da, agertzen Baioli bat dugu, Education Firsten bat iztela, bere estenaldia uste okezpali banaiz Education Firsten, beti hori Astanako lidera izan daiteke, hori txukunda bilegun hauetan, eta bueno, ikusi dugu ez, Iban Astanako topera da bilera, Magnus Kort, hau ere Galizia aldean garaipena lortuta, Uno Ixako txirrindulari Danimarkarra, bueno, ez dakite lasterketa mota egokitzen zaio, baina indarra duela erakutsi du, Rui Costa, Del Toro uaeko, ez, bueno, hemen akaso laguntzera joango da Del Toro, gai dira ez, lehen hiru postuetan uaeko txirrindulariak sartzeko, formula esango nuke akaso baita ere kontu hartzeko, Movistarreko taldeburu bezala izango litzateke, Godu ere, bueno, Grupamakoa ere izan daiteke, Gili esango nuke azken, bueno, asiago zerretaten ez zegoela eta beranduago Education First sartu duela, Joni Zerra aipatu dugu, irutzen zait, lanerako gehiago izango dela lehean izateko baino, Tobias Holland, Johannesen, beste Uno Ixako lider eta izan daitekera, Kwiatkowski, nik uste Ineosek erabango duen akaso txirrindulari egokiena lasterketa baterako, Labros, Modua, Grupamakoa, honek ere lasterketa honetan baditu podium postuak, beraz, nik kontu hartuko nuke. Israelek ez da ze erakutsi nahiko den, nahi lan zemen izango litzateke talde buru, Simons, lidereko estatu batuarra, Teuns Kofidisekin izango da, Ulisi Astanarekin, bueno, beste betiolekin batera, bi italiar hauek ez, Astana taldearekin, nahiko dute zer esan eman irutzen zait, lasterketaretan, Balterrek ere, Bismako talde buru izan daitekena, berriro ere diot, lasterketa honetan, izan daiteke aukera politen bat, Baukelin, arkeako talde buru nabarmena, hori interesgarria, berbaekeak aso landaren falta, txukun nire daitekena, Wellens, aurre lanerako, baina esan dudan bezala, dukarrituko Del Toro, Wellens, eta Pogačar horra aurre ibiltzeak, eta, beste italiar batez, Filippo Zana, Jeikoko, zalantzarik gabe, talde buru izango dena. Hemen zei aukeratu horretugu, Iban, izen batzuk aipatu ditugu, ez dakit zein aipatu dituzke holan nabarmentzeko. A ber, talde gutxi egin dira kiniela honetan, hiru, baina burua usteak berdin jarraitze du, Osea, talde asko izan talde gutxi egon kinielatan,
egoitz, hoixe, beti buru haustiak eta sei aukeratu behar dira, baina ase zalantzak, ez? Bai, hemen pixka bat bai ikusten dela agian, ez? Oraindikan azaldu ez den txirrindulariak denboraldian zehar edo lehiatzen ari badira, pues, postu nahiko apalak egin dituztenak, eta gero daude beste txirrindulari batzuk, aipatu dituzunak, ez? Ari dela denboraldian emaitza nahiko aipagarriak lortzen, ez? Ba, horre aipatu dugu, ez? Peio Bilbao, bueno, aipatu dituzunak, ez? Kiakowski, en fin, baina bai, hor, pues agian kontuan hartu dezakegu, ba, hor dago, ez? Filipo Zana bat, jaikoko ez dakit talde burua izango den edo ez, baina, bueno, aipatu dezu hasieran, iaz lehenengo 10 artean egon zela. Ez dakit zer gehiago aipatu ateken. Atila Balter, ez? Baita ere aipatu duzu, eta orain dela urte batzuk baita ere badaki zer den lehen 10 artean egotea. Orduan, pixka bat, segurola jarrita, pues, nik hartuko nituzke denboraldian emaitza txukunak lortzen ari dien hoien artean, adibidez, Jon Izagirre bat ari da lehiatzen, eta ni gaur konturatu naiz ari dela lehiatzen, porque ikusi ditut bere emaitzak, eta ez dira, ba, orain dela urte batzutako Jon Izagirreren emaitza top hoiek, ez? Orduan, pero bueno, pixka bat estrategia hori izango litzateke nire ikuspuntutik, kontuan izan da, baita ere, denboraldi hasieran gaudela. Ni hor, epatzeko akaso izen batzuk esateko eta zerretin geratzeko eta batzuk alboratzeko, ez da, nik uste Peio Bilbao epatu dut Alexaren buru, ez da, biak hartuko nituzke, baina bintzat bat bai eta hartzekotan bat Peio Bilbao hartuko nuke. Iruditzen zait Del Toro bat lehiakorra izango dela, iruditzen zait Gili ere lehiakorra arituko dela, iruditzen modua Godi baino goto arituko dela, iruditzen zait esku jinsek ere, markatu hori lehenko taldean genuen, ez da, edo? Bai, eskugin lehengo taldean. Ez dakit. Despistatan nabil. Ez dakit nabilan. Bueno, Lehenengo taldean, egoitz, eskugins. abaita zerbait saltzen hemen, noin? Zerbait xile behar nabil. Bueno, berdin da. Justo ditzari aipatzez, bueno, beste deskudu dunez. Baukelen ere kontuan hartzeko txilundura irutzen zait izango dela, modua aipatu dut, tipu Wellens ere bai, irutzen zait, gogorrega izango da Del Toro eta Wellens ere hartzea, baina nik bietako bat hartzeko eta akaso Wellens hartuko nuke. Eta, ez da, aipatu da, Adria bera, ba irutzen zait baietz. Eta, bueno, eta azu zait, astanako bat emat, ez, Betiola Laulisi, irutzen zait Betiola kaso izan daitekela lehiakorrago aritu daitekena. Nik uste horiek izango lehetekela nire aukeraketak eta bestea multzoan, Iban, hemen luzeago dugu, aipatutugu lehen euskaldun batzuk, nik uste baztertuko dituzkela, eta, bueno, aipatzearen izen batzuk, eta bueno, nik uste orokorren jendeak ere hartu dituela, edo kontuan hartzen direnak, aldatik eskaroni ez, atzokoa edo gaur bigarren egin duena ez. Gaur bigarren, bai. Aiusun atzetik, aipatzen egin ez, astanako, ba hori ez, motor hori aurtengo honetan, uste, Tropela Faktoria Telegram talde mazadete, ba, baino gehiagotan irakurri izan duzula dagoeneko, eta irakurriko duzu segunez urrengo astetan. Basech, lidelekoa nik ere kontuan hartuko nuken txilindulari izango litzateke, ikusi genuen oso lehiako horazte buruan, klasikoetan. Akaso ezain beste, baina zerbait egiteko gaitasuna esan dezakena Max Pool, Decathloneko, aurre daitekena, eta zalantza asko Tragnitekin, ez? Bora, nik uste gehiago egingo duela Van Gilsen alde, baina, bueno,
Tratnik bueno, ez da, zalantza askorekin, Tratnikena. Eta gainontzean begiran abilela, ez dakit, ez daukat oso garbi ze izan ezken. Kron bat ere hemen dugu talde zalatuta, Van Sevenant, Sodaleko silma izan daiteke zer egin dezakena, Simon Clark ere irutzen zait gauza egiten ari dela, baina dagoeneko akaso ez hain ez aurrera eginda ez da hain lehiakorra izan daiteken txirrundaria. Eta bueno, hemen irutzen zait zerbait aurkitzea, aipatu ditudan hori ez gainez, Basech edo Eskaroni, eta horietaz gaindi izan daiteke batean, ze aurreko mutuetan dagoeneko jende asko dugu top 20 bat egiteko, eta ez zagun ahaztu 25 bat duzela puntua, beraz, bueno, hori ez, ni akaso saiatuko gintzateke aipatuak izenez gain, bueno, beste taldeetako, talde lider garbirik ez duten txildoaren bat hartzen, zoria lagun, horreko postutxoren bat urra dezakelakoan, baina gainontzean ez zait iruditzen bestelako, ez dakit ez, sorpresa handirik, esan dago, aipatutako, izen hori ez gain, ez zait iruditzen sorpresa handirik izango denikan. Beraz, Basech eta Eskaroni hartu mesez, eta gainontzeko, bueno, ez dakit, Fulsan adidez ez, edo Molemare ez zait iruditzen lehengoa denik, gainontzeko, bueno, ez dago horren beste kezkatu beharrek esango genik. Bueno, hor, egoitz, aipatu esun Eskaroni, irudipena daukat, nahiko letra saldatuko saiola eta nahiko hurbile egongo dela aizkitik, ze tropelako foroa nahiko jakintza bueno, kasu honetan, eta gero beste pare bat izen aipatzeagatik hor daudena multzo luze honetan, eta bakitenak, hori, top 10, top 20, hoietan sartzen lasterketa honetan, pues, Formolo eta Busato dira, adibidat jartzeatikan, baina hori, komentatu esuna, ez? Azkenean, soria asko zeresana handiaka multzo honetan, eta asmatzea zeineke ateako dituzten puntuak multzo honetan oso zaila da, eta aipatu esuna, ez? Ziurrenik ez die izango punto asko ere. Bueno, horremez honekin amaituko genuke, gizonezko daukio kinila, goratu, erun bat 11 eta 25 bitartean presizabarko ditugula kinilak, ze orduetan ekingo gai dute lehia ofizialarik, 0 kilometroari txirindulariek, eta esan dako, espero dena da, garratzaldeko lauterdia bostak laurden gutxik buelta horretan, amairea ematea, zienan, emakumezkoen lasterketa ondoren, emakumezkoen lasterketa bai abiatuko da lehenago, emakumezkoen lasterketa izteko, bueno, lasterketa izteko, kinila prestizateko, denbora lehenago amaitzen da, okorrespondioan 10 buelta horretan. 10 gutxi. Hori da. 10 gutxi izan litzateke muga hori, hori da, Iban zion bezala, eta amaituko da, zaurra tardik ordu bi tarte horretan espero da amaitzea 120 kilometro bete ondoren. Beraz, bueno, lehentasuna marko diogu emakumeen kinera horri, eta emakumeen kinera hori, okerazpana izan masei txilunari aukeratu behar dira, honek tropelaren ohiko itxura gehiago duen kinela, dugu eskura, aukera ematen duelako akaso multzo gehiagotan granularago edo, nola zehatzago izateko, eta azkar aipatuko ditu multzo, hautagai nagusietan bat aukeratu beharko dugu, ohiko izenak, laster aipatuko ditu moduan, hautagaietan 3 aukeratu beharko ditu, beste hautagai multzan 4, itzultzen diren txilundariak itzulera bat, nolabait, datozenak, bat aukeratu beharko dira, zikloko zen, ari ditu direnak, hor 2, eta gainontzeko 5 txilundari, besteak multzo horretan. Hautagai nagusietan, Iban, aldatetik, Boldering, printzipioz, agatez aurkitzen duguna, talde aldaketa egin duelarik, aldiz, Italiako Elisa longo dugu, UAEko txilundaria eta UAEn garepen hartuta, eta hirugarren, Nieve Doma, ia ez nik uste salto txiki bat eman zuela horrela,
Baina ez dakit bolerin da longoren mailan. Nola ikusten zu hau? Erabaki benetan saia, hemen taldeak sakabanatu dira, baina burua usteak jarraitze dute, porque, bueno, aipatu esuna, Elisa Longo guain garaipena lortu zuen, iazko estradan bigarren egin zuen. Baina, eske, Demi Boyerinek iaz okerrez banago hirugarren egin zuen, eta Katarzinak laugarren. Orduan, zer gertatuko den, talde honetan zein izangoen aurrena, esango nizuke, kasik, euneko hogeita hamairuko probabilitatea dakala bakoitzak, baina agian pos igual palmaresaren gatikan, palmares oraingo gertukoenaren gatikan, eta iaz ikusi genuen gatikan, pos igual orokorrean denboraldi guztian Demi Boyenin jarriko nituzke Lisaren eta Katarzinaren aurretikan, baina erabakia ez da erraxa, eh? Nik ere esan nuke nidu, bai, bat dutzuko, egia da, iaz, kopeki irabazi zuela, kopeki taldeak zuela bolerinek, eta longo lireleko txildoa izanik, ez, lau segunda izatzen kopekirekiko, eta, bueno, ez dakit talde estrategian ondo izan zitekela, ez ezaguna astu 2023ko edizioan, boleri ez zuela kopeki batera, orduan ere biak SD-Box taldean, ez, eta uste edizio horretan, longo bordini, ez zegoela, ez, kopeki da, ez, azkenengo edizioetan, bueno, gehien irabazi duen, ez. Beraz, nire ustez, eta ere, hori ez, lidele, bi txirundulariak, longo eta bolerik talde aldaketarekin datoz, zeina biak bat guaira eta bestea, bueno, nola talde hau, ez dela guru etortzen, bueno, Jesus, gaizki, Mm. Jesuren zestan, no? Bueno, begiratu gero eta esako izut izena zein da, baina nahiko tristena bilez. Izenarekin, duret, Jesus, no ataldea. Markatu ze txirrindulari, esan dugu? Bolerin, vale, hori da, Volker Wessels, ez? Ez, gezurra, hori beste bolerin, hori beste esan beruna gila. Bi bolerin daudela, tropelean. Jesus... Demi Hori, Boyerin, FDJ, hori ba. Neon moskatu da, egiten hemen akronimoan TFS eta, zezita, Team FDJ Suez, vale? Zan dagoa, biek talde zadatuta, eta bueno, badiru digo, akaso bolerin ez, logikoan izan baita, ni alare italian izan da, longoren alde egingo nuke, eta ez ninduke harrituko UAeko, ez, UAek bi gizonezko zein emakumezko lasterketa irabaztea, ez ninduke harrituko. Urrengo multzoan, hautagai multzoan, hiru okeratzeko De Jong, Faulkner, Fischer Black, Mavi García, Castellings, Labous, Lippert, Marcus Persico, Pinarda, Rueg. Hemen, orokorrean jendeak Fischer Blacken alde, lidera izan daitekena, Lippert, Movistarreko Alemaniarra, eta gainontzean, De Jong gaztetxo esango nuke horrengoz, korrespondima naiz, eta gainontzean, zalantza asko, Iban, ez dakit laguntzeko aukera duzun, Persiko hor, zabetzateke longoren laguntzaile. Bueno, hemen, pixkat, izen batzuk begiratu ditut, ez dut, oso sako, ez dit eman denbora oso sako ikusteko izen guztia, baina, bueno, hortxeak hau, ez, adidez, Mavi García bat, bakina zer den lasterketa honetan aurrean ibiltzea, adibidez, baina, gero daude beste izen batzu, adibidez, Faulkner bat, ez, indikan ez duena debutatu aurtengo urtean, orduan, pues, pixkat, lehen aipatu eguna gizonezkoekin, ez dutenak debutatu denboraldiko momentu hauetan, pues, agian ez da komeni hartzea edo jun jakitera zelan egongo diren lehiari dagokionez, ez? Eta gero, beste bat, De Jong aipatu desuna, bueno, baditu ja, aurten garaipenak, orduan pedal kolpe honean iritsi daitekela, espero daiteke, ez?
Bueno, horrek multzoan beste dut egiten, hau multzoa malduxeagoa, eta azkar, Anderson, Arzufi, Bego, Bradbury, Predewald, Kasjen, Kerbaol, Cecil Ludwig, hau gure laguna da, Malkoti, Beyering, Molman, Niedermayer, Royce Carr, Roy Jackers, Smulders, Zinka Colonel, eta Van Pack Tenbeke. Hore batean flamenko hitz egiten ikasiko dugu eta hobeto esango du. Eneko ekarri bat dugu. Hoi da, hemen dugu Brade Walt, zer boxeko lehen txirunduari da ez, ez dakit, talde buru izan daitekena, ez dakit zer boxek ze boliren faltarekin nola jokatuko duen. Molma bat hemen dugu, Cecil Ludwig, honek gora bera izan ditu eta, bueno, egin dezake zerbait txukuna, eta gainontzea, ez dakit, Arzufi dirudi hemen jendea hartzen ari dela, akaso italiarra eta lidelekoa delako, ez da Iban, hemen izenen batzuk aipatzen zintzuk aipatzak ez dugun. Bai, bueno, hemen, adibidez, pixka bat kontutan izan da, estrategia, lasterketa hau esautzen duten txirrindularien artean, eta, bentset, aurten debutatu dutenen artean, pues adibidez, Anderson bat, iaz lehenengo gehien artean sartu zena, adibidez, Pasio Mulman, Ashley Mulman pasio aipatu egu baita ere baki zer den lehenengo gehien artean sartzea, baina agian konparatuta beste txirrindulari batzuekiko multzo honetan, pues buruz buruko horretan, ez da aurrean azaltzen, ez? Aurtengo emaitzei dagokionez, orduan pixka bat, ez dakit zerbaitetan laguntzen duen informazio horrek, baina hori, nik animatuko nuke jendea, bat buruz burukoak ikustea, zein edazkan emaitza txukunenak momentuz aurten eta horiek aukeratzea. Urrengo multza, itzule multzan bat aukeratu behar da, lau daude, eta bueno, ez dugu txiluen Anaren alde dira, Ana Van der Breggen alde jendeak, baina ditugu Reuser, Ferran da Cavalli. Cavalli ere izan ditu, izango nuke emaitza txukunak, ez da aurten nola da bilen, baina bueno. Aurten Cavalli eta Ferran Prebot, ari dira nahiko emaitza humila, edo apalak, lortzen, emaitza ikonenak aidena lortzen, Ana Van der Breggen aida izaten, oain boltan hirugarren bukatu gula, eta Marlen Reuser baita ere, agian Movistarreko lider bezala, juten da, baina taldean daka Lippert, eta Lippert adibidez iaz edo 2023an barkatu, izan zen zazpigarren, orduan normala, ez? Aiz batekin aurkitzea Van der Breggen talde honetan. Urrengo multzoan txikrobesati datuzena, Carasola, De Schepper, Pieters, Van Empel eta Bas. Hemen bi aukeratu behar dira. Pieters eta Van Empelen alde jende orokorrean. Ez da izan gehiago esan genezaken hemen, Iban? Bueno, hemen egoitz aipatzekotan, txirrindulari bakarrak indula aurten debuta, Pieters da, okerrez banao, beste laurak oraindikan ez dute debutatu, eta pixka bat hemen agian logikoena izango litzateke Pieterse aukeratzea, eta bigarrena bai izango dela hor zoria, zein aukeratu, ez dakigu ze kolpetan iritsiko dien. Bueno, eta amaitzeko, beste multa, hemen izen mordoa ditugu, esan, eta ez dugu epatu, gizon espean esan dugu bezala, 6-7 euskaltzen espero ditugu lanean, esan genezake oleian, larun bat honetan, emakumezkoetan ez dugu euskaltzen durik espero, beraz, punturik ez da izango, eta azken multu honetan ere, estrategia hori nahiko nuke gauzatu, aukerarik ez nuke izango. Eta bain horoko horrean, Adeyes eta Mielusik A batez ditugu,
Eta, bueno, beste mordoska bat, B eta gainontzeko izkiez. Ez da, Iban, hemen pultzonetan izenen bat aipatzeko moduan garen, edo bueno, ez, Nien gaitasunik nintzateke ez. izango kapasa. Baina ora aipatu behar da, baita eta astu seguna aipatzea, bai egongo dela laboral kutxa taldea leian. Kasu honetan gehienak italiarrak, txerrindulari italiarrak dira, bat izan ezik, baina bueno, entzet euskal presentzia, ez, nolabait, Bai, hori da. abentzet taldei dagokionez egongo da lasterketa honetan. Ba, izena aipatzearen ez, bueno, esan genezak ez, talde nahiz da txirrindulari, bueno, euskalduna soilik ez izan, ba, ez, mundu mailako talde ezela hartezakego, eta bueno, eta hori aipatutako ez, Arzufi, Fidanza, Silvestri, Tomasi eta Tonetti, italiara dituztela, eta Kuskoa, esan genezake, ba, printzipioz, ba, seikote hori izango litzatekena, segoratu, nesken taldeetan seikoteak izango direla lehian, eta gizonezkoetan 7. Eta hori izan da, Iban, ez da zerbait gehiago aipatu beharko dugun. Espero lagungarri izana, eta ber, oain ja benetako lehia hasten dela, pues denei, opa, alik eta horren gelditzea, eta bueno, txerrindularitzaz disfrutatzen jarraitzeko. Hori da, gogoratu, 10 gutxi bitartean larunbata, hori da gure epe muga emakumezkoen kinilak prestateko, beraz lehenik eta behin horriekin, eta gero orduta erdi inguru gehiago, 11 eta 25 bitartean, gizonezkoen azken errepasoa emateko, gogoratu, guadi izango garela, eta berdez jartzen joango garela, ostia arratzaldean, ondo bidean, txirrindularien zerrenda ofizial ditugunean, gogoratu duzu gerraio zaretenok, mezua jasoko duzu, baldin eta txirrindularien bat gorriz baduzue, eta espazia ez da benik luxuko gerraio, ba, bueno, dakizu moduan aukerari hor duzuela, eta era batean, ba, tropelari eta gure proiektuari bat laguntzen jarraituko duzuela, eta ez ahaztu gainera, 20. urte urna betetzen duela tropela, beraz, bueno, urte garrantzitsua urtengoa guretzat, eta urte garrantzitsua, ba, hasieran aipatu dugu moduan, ba, puntuen bilketaren urtea, ba, larunbata da abiatuko delako, aipatu bi lasterketa horiekin. Ba, besterik ez, gustuko izango duzuelakoan podcast hau, ba, laster espero dugu, gehiago grabatzea, eta, bueno, Ibanek esan duen bezala, zorterik onena, ondo segi eta laster arte. Aio. Egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogačar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one of Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte, eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin, Zergauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. C'est une